Kaixo, gaur bulboi buruz hitz egingo dizuet. Pentsatu behar dugu bulboak direla landarearen erreserba, oda landarearen elikagaia bertan dauzkagula, hostoak hasi bitartean. Bulborik ezagunenak edo negukoak izaten dira, tulipanak, jazintoak, narzisoak, baina gaur hitz egingo dizuet udako bulboi buruz. Orain landatzen dira, negu bukaera udaberri hasieran, eta landare bakoitzaren arabera aldatu egingo da, baina uda inguruan loratuko dira. Garai honetako bulborik ezagunenak baditugu amarilisak, begoniak, kalak eta beste hainbat. Gustuen arabera, bakoitzak aukera dezala zein jarriko duen bere lorategian. Kontutan eduki behar dugu bulboak normalean loraldi motza izaten dutela. Beraz, komeniko litzateke beste lore batzuekin nahastea loraldi hori luzatu ahal izateko. Ureztapenari dagokionez, bulboek beste landareak bezala komenigarria da astero ura botatzea, baina kontutan eduki behar dugu urez pasatzen bagara erraza izango dela bulbo hori usteltzea. Ikusten dezuen bezala, bulbo guztiak tamainu desberdinetakoak dira, beraz landatzerak orduan duda badugu, poltsan bertan begiratuko dugu eta bertan jarriko dugu zein distantzietara landatu behar dugu. Hala ere, normalean, bere tamaino 2 aldiz lurperatuko dugu landarea. Normalean, zenbat eta txikiagoak izan, gerturago jarriko ditugu, zenbat eta handiagoak distantzia gehiagorekin. Loraldia bukatzen zaienean bulbo hauei, itxaron behar dugu hostoak ximeldu arte. Hostoak ximeltzen direnean, moztu egingo ditugu, eta lurrean bertan utzi alditugu hurrengo urtera arte. Baina gordetzekotan oso ondo sekatuta gorde behar ditugu, bestela usteldu egingo baizaizkigu. Eta leku itzalpetsu batean. Eta beti bezala, dudari baduzue, etorriko batera eta guztua handiz lagunduko zaituztegu.